Orain argi indarran krisis edala eta ze gaiu da gehien erabiltzen dozuena etzien? Ba, nik uste dut ordenagailua eta mobila izango zala, eta hortik aparte etxian bestela telebista, igual. Horrekin batea baita ere mikroondasa edo gauzak berotzeko eta alderdi horretatik jotzeunak. Ba, mobila edo ordenagailua. Gehienki ordenagailua, klaseko gailotarako, baina, bueno, igual argia irakurtzeko edo. Entretenimendurako erabiltzen dozuen gailue, zeinak gehien erabiltzen dozuen gailue? Nik mobila, hola, samurrena da eta beti eskura daku, hasi que mobila. Bai, nik baita azkenian gazteok erabiltza ditugun aplikazio gehienak bertan daudelako, eta azkenian ohitura daulako mobila erabiltzea. Ordenagailua. Gehien erabiltzen dudan gailua, orgatena gailua edo ibu. Argindarrarekin dagoen krisi honegaz, uste dozu bueltan etorriko direla pilagaz doazen gailuek? Bai, uste dut baietz. Ez dira oso erabilgarriak nire gusturako, eta ez dut uste bueltatu direnik. Gainera dirutxa kostatzen dira. Nik uste dut bastante astuta dauzela. Asko ze samurragoa da gailu elektronikoak erabiltia, eta gero ingurumenari dago kixonez be horregon zan boom handixa da pilak asko kutsatzen ebeila eta orduan ez dakit. Nik uste dut ez. Zuk zer uste dozu? Ba, bida, egia esan da, igual jendia igertatuan COVID-akin bezala hasiala, burua juten hasi zaiola, igual argindarrakin berdina gertatuko ala. Hasiko diala pilak erosten, gertatu zana papel higienikoakin bezala, mundu hasi zala ezakit erotzen, igual gertatu daiteke gauza bera da, pilekin taula. Jostailu erotikoak erabiltzen aldo zuez? Ez, beti eukiot interesa, baina ondiok ez dut erosi bat ez. Nik ere ez. Benetan. A ber, gezurrik ez esan telebistan, Ez, a ber. Gu kuadrillan behin gelditu ginen erosteko danok bibrodore manduakin, baina gero kuadrillako inorrezta trebiten. Orduan, ondiok ez du erosi. Ez dakize honek, zer da non. Zer egiten duzu, etzean argia aurrezteko? Aldo danean eta gela batean ez dagoenean, argia hitz saltzen dut. Ez dago, ama bronka botatzen dugu ez badut hori egiten, eta ez dakit. Igual ordenagailoa klasean kargatu. Abitxo, hori trukona da. Ez bazaude gela hortan, argia itzali edo horrela. Bihar ez dotenian argi xeitxungi, eta askoz gehiago ez. Bida, ni eske gehia esan da nire etxen beti hau de argiz piztuta eta ni eske esatet ez da izain naizen karrera bat ikasten sartu behar nintzala etxe guztietako argik itzaltzea. Hoi eta gehien bat, eske beti amai komentatzen jot. Eta gero baita ere azkenean ohitura dakaula kargadorea uztea, entxufia isartuta, eta ja ohitura dakat kentzea. Baina gehien bat hortan nola aurreztet. Krisis dala eta uste dozu ideia hona izango zala eguzki plakakaz egin dauzen tresna erotikoak eitzie? A ber, aukera bat da. Baina gero zu akordau inbizara erabiltzen dozunean euskillan izten jostailuak gero erabiliali izateko. Baina zuek hemengoak sari, ez da, Euskal Herrikoak. Ez ni pentsatzen hau, eguraldiangatik ez dakit oso... Ez dakit, ondo funtzionatuko zen alderdi badan, ze eske bain, ez dakit udara oso nauki dugu, baina eske gero negu guztia dator, eta eske hemen eguzkia itea baino, eske gehienetan euri jaite, orduan ez dakit funtzionatuko zen oso ondo horrek. Karo, neguen igual beste placer tipo bat eukibiko da. Baita, bai, baita. Hortako aukeria eukibita, Hori da.